lasterkaria, bai, bakarri, sartzen ari da. Zorionak, 24 minutos en tanto, seguimos recibiendo aquí a una tarde de participantes y también a Sara Alonso, que repite victoria. Posteu parte hartzaile, ia erdiak emakumezkoa. Aso ditagun denak ere, txalo beroa. Juan Zaitez Betoko aldera, ez gelditu helmuga inguru horretan. Ekolinak hartu. Magdalena Acuario Cinema. Ez dira txaloak entzuten! Barrena eta saria jasoko duen bosgarrena, Enaiz Aginagalde izan da. Mesedez, lan. Juan Zaitez pixkanaka topo aldera, egin caso a Mara Quirol Elkarteko bolondresei, poco a poco hacia la zona del topo, no os apelotonéis en la hierba. Azte giroa dugu gaurkoan hemen Easo plazan, gaurkoan San Silvestre Donostiarraren 39. edizioa ospatzen ari gara, festa giroan urtea amaitzeko giro paregabean, lasterkariei zorionak eta eskerrik asko gaurkoan guregana gerturatzeagatik, bide batez oharra, mesedez, behin iritsita ez gelditu helmuga puntuan, joan da aurreraka, dit etapa pilaketak ez ditu nahi eta atletik lasterkari andana sartu behar baita oraindik ere. Mesedez, por favor, pedir a todos los corredores que llegáis a ese punto de llegada, por favor, continuéis adelante de cara a que no haya colapsos, ya que todavía tiene que entrar mucha gente, muchos corredores tienen que llegar a este punto de llegada. Juan Zaitez pixkanaka topo alderu, daten momentuan, Juan Zaitez pixkanaka topo aldera. A medida que vais llegando, por favor, ir hacia la zona del topo. No os quedéis apelotonados ahí en la llegada. Saiakera berezia eginda, inori ez faltatzeko. Aurtengoan, saiakera berezia egin dugu, inori ez faltatzeko. Ea, azkenan, zerbait daukan. Izan, erabakian iztezko aukera kontra, emozio kontraien, dugu arroan, musikaren doinua. Gogoratu dezagun, bien bitartean, zeintzuk izan diren hemen helmuga puntuan lehenengo sailkatuak emakumezkoetan Sara Alonso Donostiarra izan dugu beste behin hemen garaia, honek 27 minutu eta 30 segundu behar izan ditu proba irabazteko
bere atzetik gelditu dira, urren beti urruti, Sara Bilazate, honek 3. postua lortu du, 4. Maite Arraiza, eta 5. eta saria jasoko duen azken emakumezkoa, berea egia izan da. Aldiz, gizonezkoetan, garaia, 24 minututan 40 segunduko denborarekin Martin Segurola izan da, 15 segundu gehiago behar izan ditu Ander Sagartatu donostiarrak, podiuma ikiz gaurkoan Aitor Etxeberria Igeldorra izan dugu, 4. postuan berriz Gonzalo Fuentes eta 5. eta saria jasoko duen 5. Enaiz Aminagalde izan da, honek 28 segundu gehiago behar izan ditu Martin Segurola irabaziak baino. Bien bitartean, 40 minutu pasatxo pasadira honezkero probari hasiera eman diogu lekeketan lasterkari andara berturatzen ari da hemen helmuga puntu honetara eta gogoratu mesedez anoa puntua duzuela jasoteko Easo plazanetan gutxinaka aurrera egiteko pilaketak erikidite aldera. Let's do it.